Kaixo, Ainara López naiz, 19 urte ditut, Iturramakoa naiz eta futbol arbitro naiz. Regional preferente kategorian nago. Opa, osaltzera joango gala? Bai, hasi nintzen ikastolan jokatzen, 6 urte nituenean, eta hori, ondoren ja, institutura pasa nintzenean, nesken talde batera joan nintzen, Burlatako futbol taldea neskena, eta hor baita urte batez hartu ninduten selekzioan jokatzeko futbolera, eta ondoren ja Mulierrean hasi nintzen, 2 urte eman nituen, eta ja futbola utzi nuen. 15 urterekin hasi nintzen futbol epaile izaten, izan ere nire amak esan zidan futbol epaile izateko programa bat zegoela, eta nik baietz esan nuen, eta hasi nintzen eta gustatu ninduen asko. Hilabete batzuk ziren ematen zizuten kurtso bat, eta kurtso horretan azaltzen zizuten zer jakin behar zenuen, jakintzak eta erreglamendua batez ere. Orduan, amaitzen zenuenean programa, kurtsoa egiten zizuten azterketa teoriko bat eta froga fisiko batzuk, eta pasatzen bazenitu, hasten zinen epaitzen, arbitratzen. Bai, izan zen nesken talde bat, nesken partida bat, eta izan zen Guarten. Izan zen kategoria uste dut infantil, neskena, eta hori, eta partida joan zen oso lasai eta oso ongi. Egin nuen oso ongi, eta gainera joan ziren neska batzuk, epaileak baita zirenak, partida ikustera, niri laguntzeko edo zer baldi behar nuen, hori, laguntzeko. Bai. Bai, hasi nintzenean futbol arbitratzen, baita jokatzen nuen futbolera. Eta biak konpatibilizatzen nuen, orduan asteburuan egun bat neukan nire futbol taldearekin partida, eta beste egunean arbitratzen partida. 3 urte eramaten nituenean futbolera jokatzen, hasi zitzaidan gustatzen gehiago arbitratzea, eta orduan futbola utzi nuen, eta soilik epaitzera arbitratzera joan nintzen. Bai. Arbitro izateko prozesua hori, lehenik kurtsoa egiten duzu, eta kurtsoa gainditzen duzunean eta proba fisikoak baita, hasten zara futbol base bezala arbitratzen. Orduan gero joaten zara maila zigotzen, eta futbol basetik juvenil, regional, eta hola. Eta orduan joaten zara maila zigotzen, eta igo zaitezkezu, igotzen bazara urtero, ailegatu zaitezkezu lehenengo mailara. Jendea fisikoki oso ongi dago, azterketak baita asko prestatzen ditu, eta orduan da zailagoa baina guztiontzat. Guztiok lehenengo mailara iritsi gaitezke. Eta gero nesken mailan errazagoa da gu hor ailegatzea, zeren talde gutxiago daude, baita kategoria gutxiago, eta epaile baita gutxiago gaude. Orduan, adibidez Nafarroan 15 epaile neska gara, eta beste guztiak 200 piko gizonak. Orduan, errazagoa da nesken kategorian igotzea, aipatu ditudan arrazoiengatik, bai. Alde batetik ditugu azterketa teorikoak, normalean urtean 2 ditugu,
Eta orain hasieran baita egiten digute bat, baina ez du kontatzen nota bezala, da soilik gainditzea baita hasi behar garelako eta jakintzak izan behar ditugulako aktualizatzen direlako arauak. Eta hori, 2 azterketa teoriko ditugu urtean zehar, eta baita 2 froga fisiko. Eta horrekin egiten dira puntuazioak, baino baita futbol partida bat epaitzea joaten garenean, adibidez, joaten da informatzaile bat eta egiten digu informe bat, eta ondoren informe horrekin baita nota bat jasotzen dugu. Orduan, horietatik 4 edo 5 izaten ditugu urtean zehar, eta hortik baita nota hartzen da, eta ponderazioak ematen dira, eta segun arabera ze ponderazio daukazun, ze puntuazio, maila zigotzen zara, mantentzen zara edo jaisten zara, nahiz eta normalean jendeak ez den jaisten. Nesken mailetan, adibidez, neska bat dago Nafarroan dagoela 2. maila neskena, eta orduan eraman behar du baiala bai Nafarroa den linier bat. Orduan normalean eramaten gaitu hemengo neskei kanpora arbitratzera, adibidez Granadara, Coruñara, Lleidara eta bar. Nafarroatik kanpoa arbitratzea oso desberdina da, zeren izan ere bidaia egin behar duzu bertan, adibidez Granadara joaten bagara, hotel batean lo egin behar dugu, ora faltzen dugu. Ondoren, hurrengo egunean partida daukagu eta goizean bada gero joaten gara jatetxe batera jatera edo hortik zonalde tipiko batera jatera eta ondoren ja bueltako bidaia. Orduan, bai batzutan nekagarria dela hainbeste bidaia egitea edo hainbeste ordu tren batean pasatzea, zeren normalean trenetan joaten gara. Baina esperientza superpolita da, gainera gu egiten duguna, guri gustatzen zaiguna egiten dugu dela arbitratzea. Eta hori, eta jende gehiago ezagutzen dugu, zeren beste linierra bai Madriletik bidaltzen dutela, kategoria horretako espezifikoa delako, eta hori, bai. Eta batzutan goratzen naiz, saiatu eta ezinaz, egiazkoa zaizun guztiak, eman ohi duen minaz, soi kontatzeko gai, egun batean hautsi izango naiz, kaleak luze eta seul gauez, zure zain. Erdibana Toyota zarrea, zenbat aldiz okerreko irtera, elurra bidertzea. Oraingoaz Larrabidera, entrenatzera, egingo ditut serie batzuk, eta baita sprint batzuk, abiadura lantzeko. Eta gaur entrenamendu pixkat motza tokatzen zait, baina intentsitate altukoa. Zeren beste egun batzuetan egiten ditut entrenamendu luzeagoak, baina intentsitate batzuagoarekin. Normalean, astean zehar 4 egunetan entrenatzen ditut, eta gero horri gehitu behar zaizkio asteburutan normalean 2 partida ditudala. Beraz, egun bat atseden hartzen dut eta beste guztiak entrenatzen ditut. Txikitan futbolera jokatzen hasi nintzen eta 15 urterekin arbitro izaten hasi nintzen. Konpabilizatzen nuen futbola eta arbitrajea. Beraz, asteburuan partida bat arbitratzen, egun bat arbitratzen nengoen eta beste egun bat jokatzen nire taldearekin. Hori, 3 urte egon nintzen ora eta gauza da, futbolera jokatzen banuen ezin nuela arbitrajean maila zigo. Eta arbitrajea geroz eta gehiago gustatzen zitzaidanez, futbolera ustea erabaki nuen eta ondorioz arbitrajean maila zigotzen hasi nintzen. Eta gero, partida guztietan eguneko eguna eman behar dut, izan ere, hori, ez dakizu noiz joan behar den norbait zu ikuskatzera, ala ez, beraz, edozein partidutan joan aldira zu ikuskatzera, orduan partida guztietan egon barzara eguneko egunean eta guztia eman behar duzu partidan. Arbitro neskak normalean ez gara oso urrun iristen mutilen konpetizioetan, izan ere oso zaila da
froga fisiko asko pasa behar direlako, azterketa teoriko asko, eta orokorrean mutilek fisikoki genetikaren aldetik askoz erraztasun gehiago dituzte, eta logikoa da lehenengo mailan neska bat iristeko eta mutil bat iristeko froga berdinak pasatzea fisikoki zeren lehenengo mailan eskatzen diguten forma fisikoa oso handia da. Eta beraz, nesken konpetizioetan pixkat errazago bai dela igotzea, zeren eskakizun fisikoak gutxiagoak dira, baxuagoak, eta eskakizun horietara bai erraz irits gaitezke entrenatzen badugu ongi. Soldataren aldetik konparatzen badugu gizonezkoek beren lehenengo mailan irabazten dutena eta neskek beren lehenengo mailan irabazten dutena, bai, diferentzia oso handia da, baino hau urte pasatatik aurrera aldatzen hasi da, izan ere, lehengo urtean neskak arbitrak hasi ziren kontratu batekin, zeren lehen ez zeukaten kontratua, beraz, ez baduzu kontratu bat, ez duzu segururik, ez daukazu ezer, eta beraz egin zuten paroi bat arbitrak eskatzeko kontratu bat egitea. Eta lortu zuten kontratua egitea, eta berez orain ja gutxinaka gauzak aldatzen ari dira soldataren aldetik eta bar. Arbitratzerakoan gehienak dira mutilak, neskak 15 gaude Nafarroan, eta beraz ni adibidez aurten eramaten ditudala linierrak, gehiengoak baita dira mutilak, izan ere neska gutxiago gaude. Eta nik ez dut inoiz izan situazio bat non komentario matxistarik edo emakumeran kontrako komentarioak jasan ditudan, bai irainak, baino epai guztiek jasaten ditugu irainak zelaietan, partidatan, baino nik pertsonalki ez ditut izan irain emakumearen kontrako irainak edola. Nire kide askok, neskak direnak, bai jasan dituzte olako komentarioak eta azkenean gaizki sentiarazten diete eta batzuk pentsatu dute arbitratzeari usteaz komentario horiengatik. Ez dago protokolorik matxismoaren aurka, dago protokolo orokor bat non irain guztien aurka doan. Osea, irain matxistak, arrazistak, irain edozein motatako irainentzat. Orduan protokoloa da, lehenengo abisatu behar diogu zelaiko delegatuari, eta suposatzen da horrek zelai guztian mikrofono baten bidez edo bolsogorailu batzuen bidez azaldu behar duela ez egoteko irain gehiagorik eta bar. Orduan irainak jarraitzen badute, ja pasatzen da bigarren fasera dela partidoa amaitzea baino ez guztiz, osea partidoa gelditzea eta hori hobetzen ez baldin bada, baina partida uzten duzu, baina hori hobetzen baldin bada, partidarekin jarraitzen duzu. Irainak jasotzen ditudanean, askotan ez naiz konturatzen zeren bukaeran oso zentratuanago nire partidan, baino bai egon zela partida bat gogoratzen naizela, oso gaizki pasa nuela eta partida amaieran aldagelar saltu nintzenean. Negarrez hasi nintzen zeren oso gaizki pasa nuen irainengatik eta bukaeran publikoak esaten dizkizun gauzengatik. Eta baino ez nuen planteatu usteaz, baino bai geldialdi bat eskatzeaz ustea arbitratzea, osea geldialdi txiki bat. Baina bukaeran ez nuen egin zeren nire kide batekin hitz egin nuen eta ja hobetu hartu nuen gauza. Nafarroan maila zigotzen zarenean mutilen mailataz hitz egiten dugu normalean,
Eta gero bai, nesken partidoen bat tokatu zaigu arbitratzea, denboraldian zehar, baino gutxi izaten dira. Eta beraz gehiengoak mutilen partidak izaten dira. Batzutan bai, nabaritzen dela neska izanik autoritate gutxiago daukadala jendearen aurrean. Izan ere, jendeak ikusten du neska bat joan behar dela arbitratzera eta bar, eta hartzen dute nola ea zer gertatzen den gaur, neska bat arbitratzera etorriko da, ez dakize. Baino gero zelaian nabaritzen dudana da, jendeak kontu gehiago duela zer esaten duenarekin, izan ere neska naizenez, ez esateko gauza txarrik edola, jendeak normalean kontu gehiago izaten du, naiz eta herri batzuetan denetarik esaten dizute, eta adibidez, pasaden asteburuan nire kide bati esan zioten platerrak fregatzera joatea. Eta baino bai, orokorrean esan da, gauza horiekin jendeak kontu gehiago izaten du neska bat ikusterakoan. Nik futbola telebistan normalean ez dut jarraitzen, izan ere telebista gutxi ikusten dut, baino bai jarraitzen dura, adibidez nesken ligan, jarraitzen ditula dela klasifikazioak edo ze partiak egon diren, nola geratu diren, eta ea ze jokaldi zail edo egon diren nik ikasteko horren inguruan. Baina normalean ez ditut partiak telebistan ikusten. Nire iritziz, nire lanean komplikatuena da, amaieran hartu behar dituzula momentuan dezizio batzuk, non gaizki egiten baduzu, gero hori zugan gaizki egiten dizun. Orduan da momentu horietan erlasatzea, kontzentratzea eta alduan hoberen egitea eta pixkat hori. Dezizioak hartzerakoan kontuz ibiltzea eta baita nola nik hitz egiten diodan jokalariei hauek lasaitzeko eta gauza horiek nahiko zailak dira, izan ere jokalariek baita asko pizten dira jokaldi zaietan, eta penalti bat pitatzen baduzu, bai ala bai, talderen bat joan behar zaizu kexatzera edo protesta egitera, eta orduan momentu horiek oso zailak izaten dira, eta beraz horiek ongi kontrolatzea oso garrantzitsua da. Momentu zaietarako normalean formazio batzuk izaten ditugu urtean zehar, hilabetean behin formazio bat ematen digute, jokaldien inguruan edo hainbat alderdiren inguruan, eta horiek bai laguntzen digute gero zelaian hobeto gauzak egiteko eta dezizioak hobeto hartzeko eta gugan gehiago konfidatzeko. Lehenik eta behin hauek dira txartelak, txartel horia eta txartel gorria. Eta hauek, ni normalean nahiago ditut ez erabiltzea, zeren suposatzen du horrek partida askoz gogorra dela eta bar. Gero, hemen dauzkat, hauek dira non nik partidan zehar txartel horia ateratzen badut, hemen apuntatzen dut ze zenbaki, ze minutuan, zergatia eta markatzen dut txartel horia dela. Eta txartel gorria bada berdina eta markatzen dut txartel gorria dela. Eta gero baita, aldaketak, jokalarien aldaketak apuntatzen ditut, ze zenbaki joan den, zein sartu den eta ze minutuan. Eta gero, golak, ze zenbaki sartu duen gola eta ze minutuan. Eta hemen ditut eredu batzuk, eta hauek normalean gero borratzen ditut eta berrerabiltzen ditut hurrengo partidoan. Gero, hau ilusio asko ematen dit, zeren izan zen nire futbol fitxa, nik jokatu nuenean futbolera, eta hori, gero temporada amaieran eman ziguten eta oraindik gordetzen dut. Ezakit ze urtean izan zen, 2016 urtean, beraz da duela asko. Ondoren hemen banderinak ditut, hauek normalean linierrak eramaten dituzte, eta sake de bandak seinalatzeko, eta baita atezainak atera behar duenean seinalatzeko, eta linierrak eramaten dituzte. Hori, linierrekin normalean
zuzenezko komunikazioa da, izan ere, pinganilloak eramaten ditugu, haiekin hitz egiteko, eta baina partida batzutan bai gertatzen dela, interferentziak daudela, edo itzaltzen zaizkizula, arazoren badagoelako pinganilloekin, eta hor bai, ja egon behar zara adiagoa linierrak banderina altxatzen duen, edo zer egiten duen, edo zerbait esan nahi badizu, banderina altxatzen du eta zu hurbiltzen zararen gana, eta baina normalean guztia pinganilloekin da, beraz asko zerrazagoa da. Eta gero baita eramaten dugu txanpon bat, hasierako sorteoa egiteko, eta ea ze talde ateratzen duen erditik hasieran, edo ea ze taldek erabakitzen duen zelaia, ea ze zelain jokatu lehenengo. Eta baita txistua eramaten dugu, bukaeran txistua oso garrantzitsua da, lehenik eta behin lehenengo sakea emateko. Horretarako ja behar duzu txistua, eta gero faltak pitatzeko arazoren bat egoten denean txistu egin eta guztiak lasaitzen dira, eta arkatzak eraman behar dira, baita, poltsikoetan nik normalean 3 arkatz eramaten ditu zeren agian. Bat geratzen da puntarik gabe, bestea erortzen da eta ez daki zer, geratzen bazara arkatzarik gabe apuntatzeko gero, ez zara gogoratzen, edo ze jokaldi izan den, edo ze jokalari. Eta ez baduzu txartelan apuntatua, gero akta zaila da egitea. Nik hori asteburutan arbitratzen dut, eta gero astean zehar entrenamenduak izaten ditut, eta ni ikaslea naizenez, ikastetxera joan behar naiz. Hori goi mailako ziklo bat ikasten ari dut, kasualitatez jarduera fisikoarekin erlazioa daukana, beraz gero epaile izateko bai laguntzen didala arlo fisikoan. Beraz hori bai alde hon bat dela, baina gero beste aldetik izatea astean zehar joatea ikastetxera, ikastera ezakizer, eta asteburuan erlaxatu beharrean joatea 2 partida arbitratzera, eta hori nekatuago amaitzen duzu astea eta berriz astelenean ikastetxera, eta hola, eta nekatuago amaitzen dugu, baina bai konpaginatu behar dugula izan ere oraindik hortaz ez naiz bizitzen, eta gauza gehiago konpaginatu behar ditut. Nire iritziz ez da bat ere erreza arbitrajeaz bizitzea, izan ere bai gaur egun lehenengo mailako neska arbitroak bai bizitirela horretaz kontratu bat dutelako, baino bai igotzen eta jeisten denez kategoriaz, jeisten baldin bazara ja ez dizu ematen hortaz bizitzeko. Beraz, bai ala bai plan B bat edo beste plan bat izan behar duzu bizializateko, zeren edo zein egunetan kategoriaz jeitsi zaitezke zu, eta beraz ja ez dizu ematen hortaz bizitzeko. Beraz, nesken aldetik edo lehenengo mailan zaude neskenaz, edo ezin zara hortaz bizi. Hori, nesken artean bai hitz egiten dugu, nik normalean beste neskekin entrenatzera joaten naiz, eta hor bai hitz egiten dugu zer moduz joan zaigun asteburuan, edo zerbait gertatu zaigun partidan ala ez, edo nola ikusi dugun, eta baita beste arloei buruz. Baina hori, normalean gu elkarren artean animatzen gara, jarraitzera eta zelaian ongi egitera. Lehen, gidabaimena ez nuenez, nire familia joaten zen ni ikustera, zeren eraman behar ninduten partidara. Baina orain ja ni bakarrik joaten naiz, beraz ez dira joaten, zeren beraientzat baita gogorra da, ikustea nola publikoak ni irain egiten didaten, edo ikustea nola jokalariek tonu altxatzen duten, eta orduan beraientzat agian gogorra izan daitekenez nahiago dute ez joan. Niri asko gustatuko litzaidake lehendabiziko mailara iristea, neskena, eta arbitro izatetik bizi albaldin badut asko gustatuko litzaidake, eta oraingoz hori da nire ametsa, modu batean esan da, eta horretarako entrenatzen eta ikasten dut ia egunero. Niri gustatuko litzaidake edo
mundu final bat arbitratzea edo Champions bat arbitratzea, hori oso interesgarria izango litzateke eta oso gustora egingo nuke, zeren horrela irudikatzen dut nire ametsa.